O tempora o mores. Ene garaiak, ene oiturak. Hori zen, antzinako erraumatar garaian esaten zena. Eta horrekin, esan nahi zutena, igarotako garai oro, oraingoa baino hobea zela da. Helduak, gazteen belaunaldiaz kezatzen dira. Eta gazteagoak ziren garaietaz, edo gurasoek bere bizitzaz, edo bere gurasoen bizitzaz, kontatzen zietenaz, akordatzen diran melankoniarekin. Ba, nik ez dakit gauratxo baino okerrago bizizaten garen, baina dena den, iraganera hurbiltzeko modu entretenigarriena eleberri historikoak irakurtzea dela uste dut, zalantzarik gabe. Eta zorionez, Barakaldoko liburutegietan badauzkagu pillo bat. Orain, batzuk aurkeztuko dizkizuet. Lehenik, eta infernuko demonioa adizkide, Iñaki Lizarrirena. Historia hau 1811an kokatuta dago. Napoleonen tropak, Iruñeko zitadelaz jabetzen dira, eta zibilak izango dira tamales gehien pairatuko dutenak. Haien artean, gure protagonista, Babilek, mutil umezurtza, bere kontrako giroari aurre egin beharko dio, frantsesen aurka gerrilarekin bat eginez. Bigarrenik, Otalorea, Toti Martinez de Lezeak idatzitakoa. 19. mendean gertatzen da baita ere idazleak kontatzen diguna, baina pizka bat geroxeago. 3. Karlistaldian. Liburuan, Urrondo anaien historia aurkezten da. Aro horretan, bizkarrak ohikoak ziren, baita Urrondo familiaren barruan ere. Ez dizuet gehiagorik kontatuko. Goazen beste eleberri batekin. Mikel Peruaren Antzaren zuzelaiak. Lehen Mundu Gerran giroturik dago, joan den mendearen hasieran. Gerra hori, ordura arte ezagututako gerrarik krudelena izan zen. Eta eleberri honetan idazleak, lerroetara deitutako iparraldar batzuen istorioak hurbilduko dizkigu. Gozatu irakurtzeaz, eta ez pentsatu gehiegi iraganean. Orainaldian bizi, etorkizuna bilatu gabe etorriko da nire urrengo bideoa bezala. Beraz, urrengora arte eta ondo segi.